Erruibarri dagokionez, apirilaren 13an, eguaztena da arratsaldeko 7:30 eta ongi etorria Malako parkean egingo dugu. Ibilbidea, aurten korrika Azkaratetik datorre, Azkoititik, eta Maltzagara doa. Orduan, herri barruko ongi etorria Malako parkean egingo dugu. 7:30 jarri dugu hitzordua, eta gero hortikan herri barruko betiko ohiko ibilbide hori egingo dugu. Eta berritasun txiki batekin, korrika Maltzagarako bidea, Santana kaleko amaieraraino joango gara, eta hor errepide generalera iztetzeko, hor egin dan olaso pareko rotonda berri horretara joateko, joango gara egin duten saihesbide berri horretatik. Azkenik, aurtengo korrika Mazazpiren momentua Euskaltzaindia da. Euskaltzainek egin duen urte luzietan lan eskargagatik. Izan da Euskal Batuaren sortzailea, Euskal Herrikien ondarea jaso duena, eta baita AEK-aren ziazka izateagatik ere. Eta, Ergodibarta, Jesumari Makasaga, bera gramatika batzordean eta barretabiletan orainaz eta lehen iraganaz eta batez gero. Euskaltzaindia eta AEK uztartzen ditu erbitaldi honek. Aurten egingo den korrikak, 17-garrenak. Alde batetik AEK, korrikaren antolatzaile moduan eta bestetik Euskaltzaindia omendu moduan. Urte luzeetan emaitza onak eman dituen bikotea osatzen dute, AEKak eta Euskaltzaindiak. Lankidetzako urte luze hauetan, ikerkuntzan aritu da Euskaltzaindia eta ikerketa horien emaitzak euskaldun jendeari transmititzen AEK. Euskararen arloan behintzat, eta esan nuke arlo guztietan, lotura estua izan behar dute bi parte horiek. Elkarren lankidetza gabe ez baitira ezer. Ikerketak egiten ari den partea ez da ezer, ikerketen emaitza hori praktikara eramaten eta gizarteratzen ari den partea gabe. Behar bada, zenbait ikertzaileren denbora pasadako ariketa antzu bat ditzake kasu horretan ikerkuntza, baina ez besterik. Alderantziz ere berdin gertatzen da. Ikerketen emaitzak gizarteratzen ari dena ez da ezer, zer gizarteraturik ez baldin baduka, zer irakasirik ez baldin baduka, langaia falta baldin bazaio. Elkarren beharrean dira beraz bi parteak, kasu honetan Euskaltzaindia eta AEK. AEK eta Euskaltzaindia. Euskaltzaindiaren familia asko hasi da azken urteetan. Hainbat eta hainbat batzorde, lantalde eta egitasmo jarri dira bian azken 20-30 urte hauetan. Irakasle eta ikertzaile asko dabil, bakoitza bere arloan Euskaltzaindiaren ikerketa taldeetan. Euskararen korpusa eta estatusa dira Euskaltzaindiaren helburu nagusi. Hau da, euskara bera aztertzen eta ikertzen du, hori esate zaio korpusa, eta euskararen egoera soziolinguistikoa zaintzen ahalegintzen da, hizkuntzaren estatusa alegia. Konparaziorako, pertsona baten gorputza litzake korpusa atala. Medikuek hainbat ikuspuntutatik ikertzen eta deskribatzen dute gorputz hori, mediku bakoitzaren arloaren arabera. Gauza bera gertatzen da euskararekin. Behin gorputz hori aztertuta gero, gaixotasunei aurre hartzen eta gorputz horrek ahalik eta ondoen funtzionar dezan ahalegintzen dira beste mediku batzuk. Hori dugu estatus atala euskararen kasuan. Euskararen ezagutza eta euskararen erabilera. Hor bi atal nagusiak. Bi atal nagusi horietan emaitza askotxo ematen ari da Euskaltzaindiaren eta AEK-aren lana azken urteetan. Esan bezala bata ikertzen eta bestea irakasten. Euskara Batuko arauak eta gomendioak ditugu batetik. 1994tik batez ere, gaur egunen arte, arau mordoxka bat argitaratu du erabaki eta argitaratu du Euskaltzaindiak. Gaur momentuan gaur goizeko datua da, 199 arau daudela hor zertuak, erabakiak eta indarrean. Euskararen gramatika ere ari da egiten Euskaltzaindia. Ni neu ari naizen egitasmoa da. Euskal gramatika lehen urratsak gramatika bilduma,
edo saia egiten ari gara. Laster izango dugu kalean 7. alea. Horrekin bukatuko dugu euskal gramatikaren urratsak sail osoa. Inoiz egin den euskal gramatika handiena dela esan behar. Azken 30 urteetan horretan ari da euskaltzaindiaren gramatika batzordea. Hiztegiak ere hor ditugu. Horretariko euskal hiztegiak 16 ale ditu. Inoiz euskaraz egin den hiztegirik handiena da hori ere. Badugu bestalde euskara batuaren hiztegia, literatura terminoen hiztegia eta abar. Dialektologia atlasak ere hasi da zertzen, argitaratzen euskaltzaindia. Toponimia mapak eta ikerketak ere bai. Edizio kritikoak ere argitaratzen ditu. Ikerketan bildumak argitaratzen ditu. Diagone konsulta zerbitzua dugu, euskaltzaindiak eskura du, edozein hizkuntzaren aldetik, edozein konsulta zalantza edo argitzeko, internet bidezko tresna badago hor gaur egun. Eta abar. Euskaltzaindiak hala ere ez du ikuspegia inoiz galdu behar. Hankak lurrean behar ditu izan. Lan hori guztia euskaldun jendeari egiten zaion zerbitzu moduan ulertu behar da. Horregatik jasotzen ditu euskaltzaindiak besteak beste diru laguntza publikoa. Eta ezinbestekoa da, lehen esan bezala, ikerlan horien emaitzak zabaltzea, gizarteratzea, eta horiei etekin ateratzea. Horretarako ditugu irakasleak, horretarako zaituzte zuek, euskaltegietakoak, eta ikastetxeetakoak, institutoetakoak eta unibertsitatekoak, gure lanak, zuen albaetik pasatuz, herritarrei transmititzen dizkiezuenak. Euskal herritarrak bat ere nekeri gabe alfabetatzen eta euskaldentzen ari zaretenak. Horregatik, oraingo honetan AEK-ak euskaltzaindia omentzen duen bezalaxe, berdin omendu beharko luke euskaltzaindiak AEK. Bai eta AEK bezala, gizarteratzen lan hori egiten ari diren irakasle guztiak. Espero dut etorkizunean ere lankidetza horretan jarrutea zuekin. Iriparea guztabian bezala eta urte luzeetan. Desio dut era berean, Korrikaren 17. edizio hori ondo baino hobeto aterako zaizuela. Orain arteko edizioak bezain arrakastatsu izango dela. Ea ba, ala den.